Arratzaldeon iazki, arratzaldeon ahosaoko ikusentzule guztioi Getarian gaude, bai, munduko herririk politenean. Beno, ezetz? Eztabaidagarria dela hori? Beno, txakolina. Getariako txakolina da munduko ardorik onena. Ezetz? Hori ere zalantzan jartzen duzuela? Beno, eztabaidakin bukatu dezagun behingoz. Munduko sorbeterik onena hemen egiten da. Getariako kale nagusian, eta horrek ez du eztabaidarik onartzen. Zatozte gurekin, historia osoa ezagutzera. Beno, Fernando Alberdi, ze moduz, deseatzen nengoen etortzeko. Mitxotea bagu, etorri nazunin. Esan den munduko sorbeterik onena hemendik atera dela. Bai, hor barrutiken, hor ititugu lauek, amintxe bertan ititugu, gure obradore txiki hortan, eta hemen saltzeitugu. Bueno, Fernando, esan diate munduko sorbeterik onena, baina horren atzean zauden zu hori, izugarrizko pertsona alaia, aurrera egiten duena zarela, eta nolabait, merezi duzula errekonozimendua. Bueno, saiatze gea, eta dano bezala egun obio eta txarro azkeu, baina saiatze gea gauze ondo iten, noski. Ze sentitzeu batek, ez dakit lehiaketa horietara jun eta papatean entzuten duenean, Oskarrak bezala xe, Andeuin Herriz, Fernando Alberdi. Fernando Alberdi, de la TV Donadoni. And the winner is Fernando Alberdi. Fernando Alberdi! Bueno, nik ez nuen sinisten. 1000 izozkitegi italiar barne. Gero baitare Afrika, Amerika, Asiako heladeiek, baina 1000 izozkitegi italianuek, eta ni haien aurretik. Bueno, ez nuen sinisten. Izugarrizko montajea, hor pandemia tarteko izan zen telematikoa bezala xe, baina hor aurkezleak italiarrak, hau da, izugarrizko gala, eta Fernandoan irabazle. Nik esaten, haude gala, haude showe, eta ni hemen, azpetitik getaian nago, nire mazteak getaiarra da, dendak getaian, baina azpetiar bat han, italien, heladero, maestro heladero dalan artien, bueno, increíble. Eta Fernando, eraman zinun produktua, bai, mango, espeletako piperrarekin, konta iguzu nola sortu den ideia hori, o... Bai, hau da kombinazio bat pixketola exotikue, eta tradizionalakin, mango da pixketola tontorroie da, esaten nik, pixket sozuo da, eta bertzun bere txispa pixka bertzun. Eta orduan, ze hobe gure espeletako piperra baino, gure pikantie, guri euskaldun, eta hor nazketa hori indeu, exotikue eta berrile, eta gurie. Eta nola itezu? Azaldu iguzu azkar nola itean? Bueno, oso arreza da, izozki honek sekretu dauke oso simpli dala. Ez dauzke eundoko parafernaliak eta da izozki noble bat esaten dik, Da, ura, azukria eta mango. Oie nahaztetugu mango asko, mango zaporia ukitzeko asko bota bertzako, oie nahaztu ditugu eta makinan sartze dugu, elau egitegu makinan sartze dugu. Eta behin ertetzen dunin makinatik, orduan jartze dugu espeletako mermelada bat. Hemen ite dugu mermelada bat, da nahaztu ite dugu. Eta listo, ez dauke besteik. Eta berek zitue, hortxe dago. Askotan erdera esaten bezala, menos es más. Oantxe bertan frogatuko dugu, jaun Andreok, eta nolabait eramango dugu zaporea duzuen etxetara, eta nahi duenak ez daude urrutiek, getaian daude menateak zabaleik dituzte egunero, baina oantxe ingo jo galdera Fernandori, eta adi belarriak, zere honek jartzen jo, Fernandori berari belarriak tente. Zer gaitik sorbete, eta zer gaitik ez izozkia. Ze ezberdintasun dago? Oso ondo, eskarrik asko hori galdetzatik, porque hau, esplika berra dago. Bueno, hemen izozki hau danetan, dazkeu, batzuk sorbetiak eta bestiak kremak. Dana die helauek. Bakarrik sorbetiak, hau bezala, teknikamente da sorbete ez daukelako ez esnerik eta ez esnekirik. Orduan da, sorbetia. Orduan, mango espeleta munduko helato hau onena da sorbete bat izaten ez duelako esnerik. Hori da, o esnekirik, ez dauke esne gainik. Bitu, da honek joko polita dauka. Zu goin, antzemango zu mango. Bai, lehenengo goxua, sartzen dena, goxua. Eta hemendik 3-4 segundutara, 3, 2, piperra dator. Hori da, pikante, ikutu hada, magia. ikutu bat. Eta da,
ziklo baten sartzen zira, eta oin berriz nahi duzu, pixkat sartu, berriz Bai, gozua etortzeko. bai, da refreskatzeko, eta berriz pikanti, eta berriz, hola, eta venga, eta tarrina bat, eta beste bat. Izugarrizko efektu egitegu, goxua, benetan goxua, eta gero jolas hori. Jolasa dauka, bai. Bapatean goxo-goxua, eta gero dator beste atzetik piperra. Bai. Zema froga, zema lan honen atzian, Fernando? Pixka bai, Hau ez da sortze... Ez, eta txapelketa hau 3-4 urte izen dira, 3-4 urte, lehen klasifikatoriak, gero Espainiko finala, eta gero munduko finala, da olimpiadatzu bezala, ez? Lehen klasifikatzen junbertzea. Eta rekorrido hortan, 4 urte horietan, jun izen geha, pixket mejoratzen. Ostra, hau falla da, o dekorazioe, porque hori ere importanti da, ez? Txapelketan nola dekoratzezun, eta jun geha, pixkenaka, ikisten, onena, asko egixietela. Eta hemen guk, medioak edo edabideak eta rekonozitzen dugu, zu, getaian hau da hau egin du, da kaleko jendeak eta eguneroko bezeruak eta zesate dizute. Fernando, nun sartu da izo, zesate dizue? Zorionak eman dizte be, bale, nik esaten nian, Italien izen nintxoan da, ire lauego guio ditu. Ez pentsau, Italiko lauego ona izela. Ona ditu, baino iriego guio, da. Eskarrik asko, zetan berdiuzu, eskarrik asko. Lehiak eta hortan zuk lehen aipatu dezuna, irudiak ikusi ditugu, eta italiakoak ez bakarrik, mundu guztikoak, ez dakit Japoniarren bat ikusi dugu. Japoniarra bi, Sudafrika, kontinente guztietakoek. Bai. Eta honek, oi hartzuna baka, rekonozimendu hori, eta nik suposatzen, jendeari ere hemen, getaiatik jende asko pasatzea, jendeantzako ere deigarri bat izango da, pixgarri bat, ez? Asko, gero daukeu, jarrita kanpuan, munduko zorbete honena daukeula, horrek jendi ekarri teu. Fernando, baina hasieran esan dut zuetzela geldik egotekoa, aurrera egitekoa zarela, eta oain ere badabiltzu eskuartean asmakizunen bat, herriari lotutakoa gainera. Bai, gu herrian oso maite dakeu, hemen Getaian oso maite dakeu, Cristobal Balenciaga, herriko modisto izendako personaje ilustre bat, eta, ni 3 urte ibili naiz, haren atzetiken, batiz bat jakiti nahi nun, jateko zer gustatzen zikon. Eta ibili naiz, pixketen papatzen bere historien, da liburu aletu, eta galdetu, eta behin ez nun bilatzen, zer gustatzen zikon behai jateko. Ez da pertsonaia erraza izan, nahiko itxia izan zen. Oso itxia izan zen. Behak bizi guztien entrevista bakarra mantzun. Eta gaina moda zitzeintzun, ez zuen itzein bere gusto pertsonaleatiken. Baina nik konsigu dut, bere kozineran bitartez entrevista bat emantzun, oindala 70 urte, revista baten, Tiempo revistan, jazta publikatzen, eta hor idatzita dauket zer gustatzen zikon. Eta beak esatezun, kozinera esatezun, Balenciaga, Igeldon etxia zuenien, bere inbitau ilustrik etortze zinin, esatezun, ikustezue hori da Getaiko arratoia, hori da Getaria, porque Igeldotik ikusitea Getaria, hori da Getaiko arratoia, eta gaur bazkaltzeko aukiko dituzue, sardina parrillan eta txakolina. Baina ez tegu helaue horren nahin. Baina guztio hau egin duzu, Balenciaga omenez hori da. Eta behai postre bezala gustatzen zikon arroz esnia eta mora eskartxada. Orduan hemen dakeu Flist Balenciaga. Orduan, sortu duzu izoski bat Balenciagaren omenez. Eta eta hartu duen izoski hau egiteko bere guztue jateko zer gustatzen zikon behai. Da arroz esniaren oinarriarekin? Arroz esnia, mora eskartxada, o mora, eta gero txokolate rosa bat jarri dio. Txokolate rubi izena du. Da, el cuarto txokolate otzeite jo be. Dala azidue, frutala, eta da rosa. Cristobal Balenciagan kolore fetitxi, rosa. Orduan, Fernando, urratxe zurratxe. Poliki. Hau da, sartu zea ikerketa mundu baten, kasetaritza ikerketa egin duzu Balenciagan, zerbait sortzeko ari lotuta benetan. Hau da, egiazkoa, ez zure kapritxoz. Hau da, bere ikustatzen zaion, zerbait aurkituta. Bestela ez du balillo. Historia pixketa aukin berdu, da jakinin berdu, behak ze guztu dazkoen da. Nik horrekin, pixketa aiatzen naiz, ez da, behai ze gustatzen zikon, ze gustatzen zikon usaitzie, ze gustatzen zikon jatie, beha ez dago, amen, behak initzeiteko, baina badauzkeu bere guztuek, amen dazkeu. Eta ze izeni jarri diozula? Jarri diot Flist, inspirado en Cristobal Balenciaga. Flist. Ez Zumaia eta Debako flixakin, ez Flist. Da zer da Flist?
Flis da baitaren nire amaire nahi nionein, oroimen bat, eta nire ama da askoitiarra. Eta askoitinen, nire ama hosti eta asko gustatzen zikon, eta askoitinen dago hitz bat dala flist. Eta da, zuri zerbait jantzi bat ondo gelitzatzunin, haizu, ze flistak ezun, da, como ze dotore, erdera esango nuke, ke txik. Beira. Askoitinen da flist. Eta hau da, nire ama askoitiaran familie, juaristitaran, haientzako rekonozimentu bat, eta izena jarri jot, flist. Valentziagan inspiratua. Hitz aproposa, ze Valentziaga zerbait izan baldin bazan, bere lana eta bere jarduna dotorezia. Dotorezia. Bai. Hoxe. Aizu, eta flist horrengo jaldegu, flist. Bai, eta flist, behitu, nun jarriko den flist. Hau da, papelezko kono bat, zerbilleta bat, eta jarri dugu Valentziagan jantzia. Eta horrela zerbituko duzu? Eta hemen zerbituko dugu, dakeu. Valenciaga de noche y Valenciaga de día. ¿Zen nahi jo eso? ¿De noche o de día? Hombre, gamberro xamarra gara. De noche. Valenciaga de noche, ardun. Fernando etxea aspertzen, buruei bueltaka. Ez naiz aspertzen. Eta hau da, bitu, bere jantzi baten inspiratuteko zerbilleta da, hau. Hau da, Valenciaga de noche. Ideia ikaragarri hona da. Ideia Valentziaga ikerketa hori. Ostra, arroz esnian kriston guztu da. Bai, dake base bat arroz esnia, baina gero ikustezu kolore horiek eta dien moranak, eta gero barruan bilakozu estratxatela bat, ozitezako txokolate pusketak, crash ingo izu, da txokolate rubi da, rosa. Eta hau da, ikerketa baten ondorioz, Valentziagaren omenez sortutako izoskia. Bai. Fernandoren burutik mundura. Bai, merezizun, porque matxiazun bere herria. Eta bueno, guk egingo jo behai omenaldi bat. Fernando, ikaragarri gustatu zait bisita. Oso ondo. Baina ikaragarri, eta gaina opariarekin nihua. Bai, etorri nahi zunin. Jarraitu horrela. Vale, eskarrik asko. Munduko txapelketa irabazi duzu. Bai. Unibertsuko aurrengoan. Mila esker. Eskarrik asko. Jarraitu horrela. Eskarrik asko. Zuen omenez, Jaun Andreok. Agur. Agur, ondo izan.